Eskerrik asko erakutsi duzuen pazientziagatik, ezustean etorri dira izenik eman ez duten pertsonak, horregatik esan da arrakasta zilingo garela, egingo duguna da gozatu, bai? Pertsona gehiago, aukera gehiago, badakizu Erasmus Plus programak inoiz izan duen diru laguntzatik poltsarik handiena dela, eta horretaz baliatu nahi dugu. Hortaz, zorionekoa gara, bildu gara, hasi gara, berandu bada ere, zorionekoa izango da, zorioneku, eta besterik gabe, eskerrik asko. Zergatik ez duen dit? Bait, Erasmus proiektu bat egiteko asmoa daukazuenean, ba, lehenengoa, pentsatu behar duzue gauza hauekin, bazkideak bilatzea. Eta bazkideak bilatzea badakizu zer den hori, ez da? Zuetariko batzuk ezagutuko duzue. Oso lan gogorra da hori. Orduan, zergatik ez duen dit? Etuinin da plataforma bat, non? Milioi bat irakasle daude, milioi bat Europa osoan. Horrek esan nahi du, plataforma horretan, baldin bat zaudet edo izena ematen baldin bat duzue plataforma horretan, aukera izango duzue harremanetan ipinteko milioi bat irakasleekin. Eta hori da, bueno, bai, ikusten dut aurpegi batzu, como, bueno, bestela nola egiten duzue bazkideak bilatzeko. Gero ikusiko dugu School Education Gateway, desagertu dana, orduan ja ez dago lekurik, eta baina ikus, bai eta plataforma berrian behi, gero azalduko dizue. Gero, ideiak, inspirazioa eta eredua. Plataforma horretan agertzen dira, pues, orain dela, ez dakit, nik uste dut hori 2005an sortu zala, etuinin, eta hortik aurrera egin diren proiektu guztiak han daude. Badago biltegi bat, non aukera daukazue, begiratzeko. Eta inspirazioak edo ideiak ateratzeko. Bada, etu indien bebai komunikazioi tresna bat. Zeta hor badago plataforma barruan, badaukazue online egiteko bilerak, beste irakasle batzuekin, beste pertsona batzuekin, eta azkenean proiektu diseinatzeko negoziazioa eta lankidetza. Hauze, proiektu hasi aurretik. Buruan baldin badaukazu proiektu bat, hasi behar zarete bazkidea bilatzen, ideiak sortzen eta adostatu Europako beste pertsonerekin. Gero, behin proiektua hasita, zergatik da beharrezkoa etu inin. Ba, elkarlanerako espazio bat delako. Materialak, dokumentazio eta maitza biltegiratzeko han. Normalean, Erasmus proiektu bat eskatzen duzunean, esango dizuete, dana geratu behar dala leku batean, eta urtetarako izango dara, hori, eta bai, bai, klaro. Eta batxutan, Madrilgo gizon beltzak etorten dira eta egiten dizuete una auditoria. Orduan, kontuz horrekin be, baina badakizu auditoria horiek oso errezak dira, eta gero etorten dira beltzez eta juten dira zuriz. Ateratzen ditugulako gizon horiek emetik, aldezarretatik, les damos unos zuritos, eta juten dira pospozi. Eta gero ez dakite, emango diegun, eskatu digutena. Baina, bueno. Baina, bai, etu indenera betxeman dima duzue, han, aukera izango duzue, gordetxeko egindako guztia. Komunikazio eta koordinazio tresna, berriro, esaten dizue. Hor, plataforma horretan badaukagu, bilera egiteko, gela batzuk, mugikortasunen prestaketa eta jarraipena. Eta importantena, bueno, importantena, badauz azkeneko bi horiek, edapena. Erasmus proiektu bat egiten duzunean, badakizu beti edapena eskatuko dizutela. Eta gainera badakizu, edo gero bestela, komentatuko dizutela, behin lortuta proiektu bat, ez dizute diru osoa emoten. Ematen dizute eguneko laurogeia, oker espaldago, ez da? Eta gero, ba, geratzen da beste eguneko hogei bat, behin proiektua amaituta, ondo baldin badago, ikusten baldin badute publizitatea eman dio zuela eta gauza guzti hori emango dizuete diru hori. Orduan horrezagatik oso importantea, eta etuinin plataforma edapena egiteko aproposa da. Zeta hor, berriro, errepikatzen dizuet, milioi bat irakasle. Eta, gero, azken nengoa eta importantena parte hartzaileen segurtasuna. Badako azor, etuinin plataforma bat dara, Europatik datorrena, oso seguroa dana, han bakarri zartaitezke
izen eman duten abetunik proiektuetan, gainera beti eskoletan gurasoei eskatzen diegu baimen bat umeek egingo dutena han eskegitzeko, baina bakar etuidu. Eta normalean guk ikasin dugu edo nik ikasin dut etuidinean gauza pilo bat eta haietako bat garrantzitsuena badakizu zen izan den gu normalean umeekin egiten dugunean zer ozer grabatzen dugu. Eta gero nola, edo YouTube-en bidez, normalean beti egiten du YouTube-en bidez. Baina badakizue, nahiz eta YouTube-en izatea aukera daukazuela, gero zun nahi duzuna, edo kogatzen duzun plataforma horretan bakarrik pertsona horien begiratzeko eta ez publiko osoa. Badakizue, bale. Ondo, ba oso importantea da, eh? Kontuz, umeekin zer egiten dugu. Gu YouTube-en grabazoi bat egiten baldin badugu eta gero etuininera eramaten baldin badugu aukera daukagu ipinteko. Bakarrik plataforma honetan edo izen eman duten plataforma honetan ikus dezakete bideoa. Oso importantea da hori. Bai. Eta proiektua zehar gero behin amaituta proiektua ikusiko dugu zergatik den importante etuinin berriro edapena. Jasangarritasuna eta transferigarritasuna. Eta hori oso importantea da beti. Egiten duguna ez da amaitu eta kitxo. Amaitu enda eta akotxa batean sartuko dugu. Ez. Hau posiblea baldin bada gure lankideei pasatzeko. Agian gu bagaude bigarren hezkuntzako imaginazazu, bigarren edo hirugarren mailan, edo LHS garren mailan. Ba, egingo duguna agian aprobetsa dezakete urren urtean, bosgarren mailakoak eta bigarren mailakoak, oso importantea da, hori materiala berrera biltzea eta proiektu berriak. Orduan, esango dizuet, laguntzeko. Zer ekarpen egiten dio etuinik irakasleari? Alde batetik, Europako sare sozial bat eta profesionala, zeta etuinin sartuta baldin bazaudete, jakingo duzue hor badagoela aukera bebai kurtsoak egiteko, Europako herri batzuetara juteko, bebai. Zer gehiago, metodologia berriak abian jartzea, komunikaziorako eta digitalizaziorako gaitasun garatzea, eta horretaz gero minutu bat dedikatuko dut, zergatik uste dugun oso importantia dela. Irakasle-ikasle harremanaren eraldaketa, prestakuntza eta berrikuntza akredituekin, onarpena proiektuen jarduren jarkudi egokien eta parteko argitalpenen kitak, kits, eta etengabeko prestakuntza. Hauze, irakasleentzako eta ikasleentzako sormena, pentsamendu kritiko eta talde lana, ikaskuntza disziplina arteko ikuspegia, kurrikulum gaitasunak, kontuz eta ari horrekin, bueno, minutu bat geratuko nahi, ja, aprobetsatzen, kurrikulumari buruz txegingo du, eta ez begiratu holan, eh? Ez ere? Badakigu? Bale, barra egiten duzu, badakizu hori martxan edo abian egiteko dagoela, edo ja, ipineta, en los cursos impares, kurrikulum berria. Baina, bueno, horrein dela gitzi egon dintzen Madrilen, aurkezpen bat egiten kurrikulumari buruz eta etuinin buruz. Eta, labur bilduz, esan dien, zuten jende pertsonei. El kurrikulum se nos queda corto. Etuininean lan egiten dugunok. Eskatzen dizkiguten gauza kurrikulum berrian, guk aspalditik egiten ari gara. Etuininean. Ez da, Amaia? Bai. Oso ondo. Orduan, betu. Hori bada abantaila da. Eta, amaitu baino lehenago, bai, esan nizuen, pasegola, kompetentzia digitalari buruz gauzatxo bat esan nahi nizuen. Etuinin proiektu bat, batean parte hartzen baldin baduzue, gero, behin amaituta, eta ez da etuinin proiektu bat, da Erasmus proiektu bat, bakarri, eraman, Erasmusen egiten ari zaretena, igo etuinin plataformara, eta badago proiektu bat egin da. Osa, ez da lan gehiago, lan ez da bikoizten, da egiten ari zaretena, adipine. Eta gero, behin amaituta, aukera daukazue, kalitatezko zigilu bat eskatzeko etuininean.
Bai, hor badago estandar batzuk, eta lortzen baldin baduzue, kalitatezko sigilu hori, izango duzue, digitalizaziorako orain eskatzen diguten B1 hori. Bai, hori da, bai, aurpegi arraroak ikusten ditu, bai. Hori da, hori adierazo ziguten Madrilen, eta bai, gure Eusko Jaurlaritzak aurrera eramango duela, pentsatzen dugu. Osea, zorionak, hemen aurpegi alai batzuk ikusten ditut, osea, lortu dituzuelako merituela. Beba. Hori da. Bai, eskerrik. Eta gauza guzti hauek, nola egiten dugu? Zeta, oin arte, egon gara esaten, ze hona den, Erasmus proiektu bat, Twinningera eramaten. Baina zelan egiten dugu. Hemen daukaz Twinning Europarako plataforma. Oin arte, bazeuden bi plataforma, School Education Gateway eta Erasmus Plusean. Aspalditik lan egiten ari zareten nok ezagutzen duzue. Zeta, hor bazeuden plataforma bat, non, bazkidea bilatzen ginen, eta ikusten guden job salogin egiteko, ba, ber, nora junko naizen, eta ber, anuntzioak ipinteko, ba, nork hartuko nau eskola horretan, edo alako gauzak. Eta gero bazegoen twinning.net. Zer gertatu da? Ja, ikastik, oferizko nago, ikastik ez aurten, klaro, ondino galde abenduan, nire jaman nago, hori bibia eta hogeita iruan. Ez, martxotik, martxan, hasi ziren ipinten, plataforma berri bat. Horrek esan nahi du, School Education Gateway ja ez dagoela. Zaiatzen bali pasarete, School Education Gateway plataforma horretan sartzen, ezin izango duzu. Eta twinning.neten ere ez. Orduan, zer gertatu da, plataforma berri bat egin dutela. School Education Europa. European School Education. European School Education Platform. Eta hor izango duzue linka, zein den linka plataforma horrela. Baina, baina zelan egingo duzue plataforma horretan sortzeko. Betu, ezin izango da plataforma horretan, ESEP, European School Education Platform, Twinning plataforma berrian sartu, aldez aurretik IU EU-login lortu bat sortu espada. Sortu behar duzue, espada okazue, batzuk bada okazue, baina espada okazue, sortu behar duzue kontu bat. Hemengo linkan. Materia guzti hau izango duzue, lasai, eh? Horretarako sortu behar duzue, hemengo kontu bat, eta behin sortuta, aukera izango duzue, School Education, European School Education Platform horretan izena emateko Twinning plataforma, baina lehenengoa eman behar duzue aurrekoan. Bale, ulertuta dago, ez da? Ez genik ezagutzen dut handez, txatzen du batxetan, no? Zeba, nadean noa, eta ez dakit. Bai, lehenengo, EU, plataforma horretan, izena emon, eta gero, hemen. Kontuz, gauzatxe bat, oso importantia dana. Lehenengo plataforman, EU, plataforma horretan, logatzen baldin bazarete, erabiliko duzuen imeia da hemen erabili behar duzuena be. Bestela, ezin esango duzue, zer egin. Lehenengo plataforma erabiltzen baldin baduzue, ez dakizertare, abildua, .com, urrengoan, bigarren plataforma horretan, email berdina, email bera, erabili behar duzue. Vale? Eta duan, izango duzue aukera ja, sartzeko, plataforma, nian nago, ikusten duzue, Jose Rajimenez, plataforma horretan, eta plataforma horretan ikusiko duzue, trasteatzeko denbora izango duzue. Importantena, bi gauza dira, alde batetik, agertuko zaizkizuela Twinning, pestaina bat, Twinningekin lan egiteko, eta networking.
Eta networking hori oso importante da, batez bet Erasmus Plusetako. Bueno, ibiliko denean, esan behar dizue plataforma kiliko doala, bai. Está, ikasteko hortik. Plataforma badua kilikolo. Esan ziguten martxoan aurrera ipiniko sala, gero esan ziguten uda baino lehenago martxan demoko sala, gero esan ziguten ez uda ostean, baina jakin ez ere Europako gauza bat dala. Han, eta, bueno, eta orduan, han, aukera izango duzue bai ez duinen eta networking ibiltzeko. Etuinin, sartxe bat imazarete, ikusten duzue, zen izango den. Hemen daukazue jone Etuinin, Queen Louis, tantata, hauz da, Etuinin plataforma. Eta gero, bestaldetik, networking, hori, Erasmus Pluserako, ona da. Networking, ikusten bat imazarete, han, badaude, pestaña batzuk, School and Organizations, han, Europako eskola guztiak, Erasmus Plusen lan egiten ari direnak eta Etuinin lan egiten direnak daude eta badago bilatzaile bat, han bilatzeko bebai, badago Partner Finding, bazkideak bilatzeko, han ikus dezakezue Europako irakasleek eskegitzen dituzte anuntzio guztiak. Eta zuek aukera izango duzue ikusteko, ba, behitu. Euskal Herriko edo Bilboko eskola bakarra eta bilatzen dari gara leku bat nara gustatuko litzaiguke gure umeak ara eramatea eta ez dakizet eta normalean gero erantzuten dizute ba ditugu Poloniako eskola bat eta pres gara zuek lokatzeko eta etorteko eta aloko gauza. Gero badiko zue people eta project ikusteko. Osea, hemen ja esaten dizuet, gero etxan ikongo zareten nean edo oporretan, okera bat ima dugu ze, ja lasan lasei, plataforma guztia hobe biratzeko eta gainera materiala izango duzko desatea. Osea, ara sorpres. Eta, amaitzeko, hau da, Etuinin, .eus, plataforma, bueno, da, etuinin.es materien egitako baina bat dago, aukera euskaratzeko, edo bueno, euskaratuta dago, eta euskaraz ikusteko, eta sartzen bali pasarete, linka horretan ikusko duzue, zer dagoen Etuinin proiektua, zer da Etuinin, dan euskaraz dago, aurrera, mesedez, eta han, ikusiko duzue bebai, Eusko Jaurlaritzako webgunean, hezkuntza webgunean, gu badaukagu gure apartatua. Hambre, ikusten bat emadezue, hemen bat emadezue da Erasmus Pluserako, ara juten bat emadezaret ikusiko duzue zer da Erasmus Plus, entzut dira deialdian, noiz diren, oso ondo dago, Europa eta nazioteko programa Erasmus Plus. Eta beste dinka horretan, ikusiko duzue, dagoela, Europa eta nazioteko programa Etuinin. Bale, guztia dago sartuta, ikaskuntza, ikaskuntza, berrikuntza, web horrian. Baina lote guztetzen dira hori, sartzen bat ikasarte eskuntza web horrian, bilatu ikaskuntza eta eskuntza berrikuntza, eta topatuko duzue, bai Erasmus, eta bai bueno, azken niko diapositiba, eskerrik asko esateko zan, baina gero ya denborik ez, eta pasatu. Eskerrik asko eta mesedez animatu, bai, horrein emango dizkizuen, bai, galderak egiteko, bai. Ez daukat ez eriko ziren. Erasmus, proiektu bat, bueno, gero, ezkaitorriko da orain beste pertsona bat eta azalduko dizue zerten Erasmus. Erasmus, Etuinin normalean proiektu bat egiten duzunean, ez duzu bidaiatzen. Eta dituzu umeak eramaten da, online bidez egiteko proiektu bat Europako beste eskola batzuekin. Baina bada, plataforma bat, Erasmus proiektu bat aurrera eramaten duzunean ipinteko egiten duzuna han plataforma horretan, proiektu bat izango balitz moduan. Eta gainera, gero, Erasmus Plus proiektu bat amaiten duzunean esan dizuet, emango dizkizuetela, ehuneko hogei hori, diru kopuru hori. Eta horretarako egiten dute un analisi muy personalizado, Madriletik. Eta ontzat hartzen dute Etuinin erabiltzea. Puntu gehiago ematen dizkizute Etuinin erabiltzen baldin baduzuna. A ber, orain arte zen hautazko moduan edo gomendagarria. Orain Erasmus Plus proiektu bat aurrera eraman baduzu, ia-ia da baldintza sine qua non Etuinin erabiltzea.
Ba, iturri da, onlineko plataforma laguntzen dizula Erasmus Plus proiektua aurrera eramaten, bai? Eskerrik asko. Bai. Bai, emaila da BN BN B Burgos N Navarra. Bai, itxarango dut. BN Europa BN Europa Abildua berritxeguneak.eu Erasmus Eguruan aritu ez pixkaten, oi? Eta hogeita zazpi bitarte horretan Erasmus programaren ezaugarri orokor batzuk, zeintzuk dira helburuak, zertu gauza lortu nahi dituzten eta ze lanera proberon, ze eskaera egiteko aukerak eskaintzen dituen, gainetik azalduko dute ben. Bai? Gero kabarta bi pixkate zehatzago azaltzeko egongo da beste intzatitzu. Bueno, hasteko, zer da Erasmus? Zer da Erasmus Plusen helburu nagusia? Helburu nagusia da etengabeko prestakuntzaren bitartez garapen profesional, hezkuntza garapena eta garapen pertsonaleko aukerak eskaintzea, bai? Eskaintzea den hori. Eta bost Europar Batasunak dituen bost helburu lortzea. Alde batetik badakizue Bolonia planarekin batera Europa osoko unibertsitateak nolabait homologatu egin zirela, bai? Deneri suposatzen da maila berdina eskaintzen dutela eta zure tituluak benetan balio duela. Bueno, pues holako zerbait nahi dute eskola hezkuntzarekin egin eta horretarako helburu hori lortzeko jarri duten epea 2025 da bihar. Bai? Hori alde batetik. Beste alde batetik badute digitalizazio plan bat. Digitalizazioa beti izan da garrantzitsua lehenko zerrauki duzu hemen ituinen inguruan hitz egiten, bai? Digitalizazioa baliatu da, batez ere nik uste dut, tresna horrek gerturatu egiten dituela duelako munduan gelara, ezta? Eta aukera hori ematen duelako, baina pandemiatan edo eta plan honen barruan askozaz indar gehiago dut eman zaio. Horren beste indarra, nun adibidez, 2019an etxean egon da gero, deialdi berezi bat, atera zuten, galdaketa digitalarekin lotuta zeuden proiektuak bakarrik aurkeztuan izeteko, bai? Garai hartan, guain jaldan batera da zarez. Bestalde, gazteentzat estrategia bat, bai? Eta kirolarekin lotutako hainbat ekintza ere. Ekintza horiek irabazi jasmori gabekoak baldin badira finantziatu daiteke ere batzuk Erasmus Plusetik, baina gaur gu horietan ez gara zentratuko, ez gara arituko horretaz, bai? Arituko gara batez be, LHH, batxilergoa eta lanbide heziketarekin lotuta dauden proiektu horiek, engura. Dagoeneko esan dut, ezta? Horiek arlo guztiak hartzen ditu, bueno, unibertsitatea ere, badakizue, baina horretan ez gara arituko gogoa. Bale, eta, esan dudan bezala, helburuetako bat, proiektu honek helburuen helburuetako bat, da 2025erako hezkuntza eremu europearra ezartzea. Bai? Horrek, hor barruan ze helburu sartzen dira, ez da, ze bide nahi dituzte jorratu horretara. Alde batetik, gaur egun, hemen jente asko gaude, ez, espero genuena baino gehiago, baina oraindik ere, gure sistemako ikastetxeak kontutan hartzen baldin baditugu ez gara asko, bai? Honekin pixkate interesa dutenak, edo dagoeneko olako proiektutan murgilduta daudenak. Orduan, horrek esan nahi du, oraindik ere gure ikasle eskola adina adierazten dudanean, ari naiz irakaskuntza arreglatu guzti horreri, bai? Unibertsitate bitartekoa. Ba, ia anekdotikoa da, kanpora denboraldiak pasatzera ikastera ero joaten dira ikasleak. Eta nahi dute hori ohiko bihurtzea, bai? Nahi dute hori ez izatea gauza arraro bat, baizik eta
denei ero askoren eskura jartzen den zerbait eta asko aukera askori aukera ematea. Bestalde batetik, ba tituluak homologatzea, ezta? Baieztatzea ematen den irakaskuntza prozesu horretan maila batera doala toki guztietan eta Europako herrialde batetik beste batera mugitzen baldin bagara, ba gure guri baiat badakagula edo suposatzen da lortu dugula herrialde horretan lortu duten maila bakarra edo landu dituzten kompetentzia berdinak landu dituztela. Bestalde, lehenengo hizkuntzaz gain, norberaren lehenengo hizkuntzaz gain, ikasle guztiek beste bi europear hizkuntza ikastea. Bai? Danak izatea gai komunikatzeko eta moldatzeko beste bi hizkuntza da. Azkar pasaruna. Atzera. Bai, hori da. Eta gero, kalitatezko europear aurreta gazte guztientzat kalitatezko hizkuntza bat bermatzea eta proiektu horietan garrantzitsua izaten dena dela identitate europeoa lantzea ondare kulturala, Europaren ondare kulturala, baina beti ere anistasuna kontutan hartuta. Ez izateko zerbait unifikatzailea, baizik eta bakoitza den horretatik elkarrekin bizitzen eta elkar respetatzen ikasteko. Vale. Horretarako markatzen dituzte, bueno, hemen jartzen du markatzen dituztera hiru lehentasun. Nik esango nuke lau lehentasun daudela bat ez badago hemen ere. Alde batetik eraldaketa digitala lehen aipatu dugu, bai? Eta gainera danok ezagutzen dugu danok gaudelako prozesu horretan murgilduta momentu honetan. Beste batetik inklusioa eta anistasunarena, ingurugiroa eta klima aldaketaren aurkako borroka, eta hiru egitaz gain ikusten dut prioritate bat bezala adierazi dezakegula, gure ikasleen, gero hiritar bezala parte hartuko dutenen, parte hartze demokratikoa, bai? Garatzea kompetentzia, gero, beraiek bizi diren gizarte horretan, parte hartze demokratiko bat eduki ahal izateko. Vale. Bueno, berritzegune nagusian badaukazue iratxean honetaz aritzen dena, baina horretaz gain proiektuak entregatzen ditugunean eta hartu eman guztia egiten dugu Madrileko sepierekin, bai? Beraiek proiektuarekin arazo bat duzunean, ez dakizunean nola lortu pik zenbaki hori. Edo lehenengo aldiz sinadura digitalarekin buelta zabiltzala ze esploradoretan jarri behar da, nun jarri dut hemen ez da gertzen, bai, bueno, pues normalean haiek laguntzen dizu. Eta bestalde, Europan dago beste bat, ez da, plataforma, proiektuak egin aurkezten plataforma, denok Europa osoan erabiltzen dugu berdina. Adibidez, baina egia da, hartu eman zuzena, nik adibidez horiekin inoiz ez dut eduki. Bueno, presupuesto handia dago, diru asko dago proiektu hauetarako. Gainera, 2021-2027 periodo honetarako dirua aurkitu egin da. Eta diru horietatik 70%-a doa mobilitate proiektuetara. Ez dakit, hemen zaudetenok zenbatek hartu duzuen parte, ez duzuen hartu parte, eta noraino ezagutzen duzuen programa. Bueno, garri batean, 2021 arte, guk proiektu bat eskatzen zenean, ikasleen edo irakasleen mobilitatea egiteko, ez baldin bazan formakuntzarako, proiektu oso bat idatzen da, bueno, orain ere proiektu idatzen da, baina osoa idatzen da zen, eta beti ekoizpen bat izan behar zuen proiektu horrek. Gaur egun hori ez da beharrezkoa. Simplifikatu egin dute asko proiektuak eskatzea, K1 proiektuak proiektu bat eskatzen dute, baina ez dute eskatzen bestekin lankidetza eta produktu amankomun baten ekoizpena, horrek asko errezten du bidea, bai, batez be hasieran. Eta gero horren barruan ere badago akreditazioa, gero aipatuko dugu, eta akreditazio horrek ematen dizun aukera da
urtero proiektua eskatu beharrean eta beti zain egon beharrean finantziazioa izango dut edo ez dut esango, hori buruan, behin akreditazio lortuta, 2027. Urtea bitartean, badakazu finantziazioa garantizatuta, bai? Papeleo askoz gutxiagorekin. Hor, oso aukera interesgarria da. Eta gero, diruaren 150 doa lankidetza proiektuetara, bai? Pixkat, jarri daitezkenak, lehengoko kabiekin batera, baldin eta zerbait sortzen zen, ez da? Baina, prozedura administratiboa aldatu egin da. K-219 parte hartu duzuen okadibidez, jasoko zenuten zuen bazkideekin, dirua bakoitzak gestionatzen zuen berea, ez da? Jasotzen zuen eskola bakoitzak, kontzorzioan zegoen eskola bakoitzak, beraren zegokion partea, eta beraiek kudeatzen zuten, eta beraiek justifikatzen zuten. Momentu honetan, komeniuseko eredura gueltatu dira, eta K-2 proiektu horiek, koordinatzaileak jasotzen du dirua, eta justifikatzen du diru guztia. Berak egiten die transferentzia bere bazkideei. Bueno, gauza ez da erreza, komplikatu egin dute hori, bai? Horregatik hasteko behintzat gomendatzen dugu K-1ak eskatzea. Bueno, nahi dute iritsi 10 milioi pertsonetara, bai? 10 milioi pertsona irabada kopurotxo bat. Lehen esan dudan bezala, bai? Daude eskolarrekoan sartzen gara batxilergorako bitartekoak, oinarrizko musika eta dantza ikasketak eta hezkuntza berezia. Eta benetan dinotzuet hezkuntza bereziko irakasleak motibatuta baldin baituzue zentrotan oso proiektu politak irteten dira Ituinen nene, bai? Osa, badago hor mugimendu bat oso polita horren inguruan. Nortzuk eskatu dezakete? Ikastetxeak eta institutuak, baina horretaz gain ere, ba, formazio, irakasle formazio zentroek, eskuntza autoritateak, ba, besteak beste helen ikuskariek egin zuten ebaluazioaren inguruko bat, eta egin ziren gainontzekoekin, zuzendaritza proiektu bat izan baldin baduzue, ero praktikak egin bat baituzue, oposaketak atarata ondala gutxi, betetzen dituzten txantilloiak behaketak egiten dituztenean eta denen artean Europakoekin beste ikuskari batzuekin batera sortu zituzten, bai? Eta hori izan zen ekoizpena. Bueno, ze onura dituen? Zer eskaintzen dien ikastetxeei Erasmus Plus proiektu honetan parte hartzea, ez da? Bueno, ba, metodologiak eta espazioak eraldatzeko aukera. Bueno, zilborrera begira bizi garenean, pues askotan ez zaigu ikurritzen, ez ere, ez? Kanpora zoazenean bai formazioa egitera, bai beste lankide batzuk, beste irakasle batzuk nola egiten duten lan behatzera, ero ikasleekin beste ikastetxe batzuetako geletara, ikasten dituzu bi gauza, bat ez be. Zer ez duzun nahi zure eskola, oso garantitua, zeia zati bat kendu dozu, eta iparra markatzen laguntzen dizu, eta zer izan daiteke zure eskola ere, eredu honak hartuta ez da? Eta horiek zure ikastetxera moldatuta, ba, benetan nahi duzun ikastetxe hori izaten laguntzen dizute. Bai, bueno, proiektu, hezkuntza proiektu potenteak diseinatzea, ez da, lehen esan dugunagatik, ba, bueno, eraldaketa horretan oinarri, benetazko oinarri batekin, eta nora nahi dugun joan argi eukitxea itzen badugu prozesu hori, ba, gure hezkuntza proiektua benetan potentea izango da, bai, emango diogun plus bat. Gure zilborari begira egon beharrean, bai ikasleen eta bai begira ikasleen begirada handitzea, zabaltzea, bai? Eta Europako beste ikastetxe edo hezkuntza erakunde batzuekin lankidetza sareak edatzea. Eta hori egia da, hemen parte hartu duzuen ondagoeneko, igual ez da beharrezkoa Erasmus, baino bai Ituinen amaia adibidez, hor ezagutzen dituzu lankideak, benetan kompetenteak direna, lanerako gogoa daukatena, eta beti taldeak batek bakarrik baino gehiago bateatzen du, ezta? Eta sare horiek dikaten dira onditzen, zezuk ezagutzen duzunean horrelako bazkide bat, arek esaten dizu, bueno, pues urrengo proiektuan zergatik nik ezagutzen dut, ez dakin hor, eta joaten zara kalitatezko bazkide batzuk dukitzen, eta danon artean joaten zarete sare bat osatzen. Eta elkarren galdikan, ikaste hori da, ikaste. Orduan, hori guztia kontutan aukitza, ba,
Erasmus Plus ematen du ikastetxea hobetze, ikastetxeei eskaintzen die hobetzeko aukera, bai, bide horretatik. Bai. Bueno, pero honetaz ere itzen godu danez, azkar-azkar. Bueno, daude hiru key action, edo hiru ekintza gako, bai? Lehenengo ekintza gakoa da dago lotuta bai irakasleen eta baita ikasleen mobilidadiakin, mugikortasunarekin, batezpe, bigarrena lankidetzarekin, lankidetza taldeak sortzearekin, eta hirugarrena hezkuntza politikeri lotutako proiektuekin, bai? Hemen ikastetxea garenez, pues, hori ez dugu tratatuko, eta gero badaude adibidez, Jean Monnet, ba, kirolarekin eta artearekin eta holako gauzekin lotutako proiektuak. Hortxe, ikusten duzue, pasatuko dugu, bi hau pasatuko dugu hau eta horrengoa, zer gero ere adieraziko dugu. Eta, bueno, orain esango ditugu datak. Lehenengo ekintzagako hau da, ka bat bat eskatzen nahi baldin baduzue, epea bukatzen da, otsailaren 23an eguardiko 12an, Bruselaseko ordua. Eta aurrengoa, hau da, kabiak, animatzen bazare de kabiak eskatzera, bukatzen da prozedura, aukera, 22an, martxoaren 22an. Eguardiko 12an ere bai. Martxoa. Gero esango dizuete nola eskatuta guzti hori, baina ja esango dizuet, asmoa badukazu eta iniz ez baduzu egin, lehenengo zigurre borra duzuenetik, entregatu. Azkeneko bakarrik hartuko dute kontutan, eta azkeneko egunean, plataforma peta bitxen da. Bai? Bueno, eta honekin, listo! Proiektuak eskatzeko ez da beharrezko akreditazioa, eta akreditazioa eskatzeko ez da beharrezko aldez aurretik proiektuetan parte hartu izana. Deialdiak bukaera data dakigunean irekita dago, deialdia publikatuta dago.